Ibernaiz, turismo bulegoan egiten dut lan, Zibiboxeko bisita gidatuak euskaraz egiten ditut, eta gaurko honetan Iruñeko Alezarreko herritu paganoak eta herritu kristauak ikusiko ditugu gaurko bisitan. Kasu honetan Corpus Christiri buruz hitz egingo dugu, Inauteri buruz hitz egingo dugu, San Blas, Andagera, holako herrituak hemen Iruñan nola ospatzen diren, espero dugu ondo pasatzea. Kantuz egin ez geroz munduan sorzian, kantuz egin behar dut ontxala zilzian, kantuz emaiten badau jenkoa grazia, kantuz idekiko dau Txampierre katia, kantuz egin dezadan zeruan txarzia. Bueno, garatuko gara ekainean, besteak beste, baina hasiko gara ekainean adibidez, eta hori da, gure San Juan gaua, ez dut inoiz ondo esaten, San Juan gaua, hori da. Guretzako beti izan da, jai nahiko garrantzitsua, dena den, Erromatarren garaitik ospatzen den jaia da, eta beti sua eta uraren inguruan. Kontutan izan behar dugu, gure gizartea lurran egiten duela lan, orduan bai sua nola ura oso garrantzitsua dela, beraientzat. Zer gordetzen dute gure San Juan gauean? Su hori, eta zer su edo, zer botatako sua da hori? Su garbitzaia edo purifikantea olako zerbait, eta kasu honetan augurio txarrak eta bertan erre behar dira. Zer erretzen da? Gure etxe aurrean edo lehioetan jarrita dugun ostoak edo elementu vegetalak, eguzkiloreak, olako gauzak, sura bota eta hortik dator dena. Zer honen aritik barkatu, zer dugu etxeetan jarrita? Ja, aipatu dute guzkilorea, zertarako da hori? Egan hor daki? Geranio bat, hombre, geranio bat. Bai, geranio bat. Ezagutu duzu forma duen eguzkilorea, eguzkiaren forma dauka, eta beti sorginen kontrako elementua izan da. Sorgina bakizute hemendik, noiz baitean, egaka pasatzen direla, gure zeruetatik egaka, eta beti gau ez egiten dutela lan. Eguzkiaren itxura duenez, atearen aurrean jartzerakoan horrek esan nahi du etxe horretan gaua ez dela inoiz heltzen, beti eguna dela, orduan sorgina ezin dela sartu. Badago beste teoria bat, batzuk esaten dute sorgina etxera sartzeko arantza guztiak kendu behar dituela. Ezagutzen duzu hori kontatu zen badauden. Milak arantza, imposible ez, bertara sartu. Eta horregatik beti San Juan gauean jartzen da lore, eguzkilore berria ze urrengo urteko San Juan gauean erre behar delako hori aintzineko lore ura. Zer beste elementu jartzen dira hori gure ateak eta babesteko? Espliego toki batzutan. Espliego, laurel, olibondo ostoak, beti erramo egunean bedikatutako olibondo ostoiek ere jartzen dira bai lehioetan, bai ateetan, eta tximinietan zer jartzen dira gurutzeak. Sorginen kontrako asuntuak ere. Ikusitu zuen adibidez, erronkarin adibidez, tximinietan goiko partea dituztela teilatuak eta gurutze batzuk. Espantabrujas. Hori da, zer dugu justo horretan? Tximinia. Tximinia da etxearen enborra, behan dugu sua da familia batzen duen elementua, belaunaldi bertan elkartzen dira berez, sua hori, babestu behar da nola bai. Orduan beti jarriko ditugu gurutzoiek bai ateetan, bai tximinietan, hainbat tokitan sorginak babesteko. Beti jartzen dituzte ere kruzeroak edo gurutzak direlakoak, bai herriaren sarreran nola irteeran. Hemen Iruñan ere izan gerituen, galdu ditugu baina hori da, iria babesteko besterik gabe, sorginak eta ona ez hartzeko, besterik gabe. Zer gehi ezagutzen dugu? Beste bezala, benga denak isilik. Gure San Miguel de Aralar, nonbait ikusi dugu jarrita. Badu bere zentzua, hori da, sorginen kontrako asuntua da ere, eta batez ere zelaiak eta babesteko. Euria ekartzen du San Miguel, orduan, zelaiak eta augurio onak izateko, San Miguel jartzen da normalean lehioetan, hori da. Orduan, gauza hauek beti San Juan gauean.
Zer gehiago dugu San Juan gau horretan? Ba, uraren asuntua, ura, botere taumaturgikoak ez daki zer daukala diote, kasu honetan, eta hemen Iruñan egiten zutena zen, Barainainen zegoen Fuente del Batuekora joan, bertan begiak garbitu, legainak eta kendu, eta sarnaren kontrako errituak eta egiten zituzten. Non demontre zegoela Fuente del Batueko idoiarik ez. Begi, suposatu zegoela gutxi gora bera ospitaleta dagoen tokian. Gutxi gora bera, berez hori zen Barainengo zati bat, eta antza denez, Iruñekoek eta Zizurrekoek eta joaten zirela bertara, errituak, urarekin loturik dauden errituak eta ospatzera. Orduan hori, sua alde batera utzi, ura ere erabili gau horretan, eta joango gara beste esaindu baten bila, eta nor dugu San Juan ondoren? Postegun pasata. San Pedro, gure San Pedro. San Pedra da entzun da? Bai, ez da. Bueno, berez, erdi arotik ospatzen den asuntoa da, eta hau bai, San Ferminekin erabat lotuta. Berez, feria frankoak edo, aberen feria horiek, San Pedro egunean hasten ziren. Carlos Bigarrena jarritako feriak dira, eta San Pedro egunetik aurrera hasten ziren. Zer egiten zuten feria horietan? Abereak irira ekarri bai saltzeko edo merkatuan izateko, eta kasu honetan zer da hori? Gure entzierroaren aintzindari. Berez, orduan, hortxe dugu, entzierroen edo, hori nondik hasi den, abia puntuan nondik hasi ziren San Pedro gauatik kasu honetan. Feria horiek 15 egun irauten zuten, gaur egun gure San Ferminak, aste batekin nahiko dugu, nik uste ja nahiko dela, baina berez hori San Pedro gauean hasi behar da. Gaur egun oraindik uste dut, zeo zer egiten dutela los amigos del arte, olako zerbait ateratzen direla bandurriekin edo zakizerra bestera. Gaur egun animaliekin zer ikusi handirik ez du, baina hori San Pedro gaua ere ospatzen da. Eta orduan, kasu honetan jogo gara negura eta zer dugu urtarrian ospatzeko? Zerregamagoak, eta honekin lotuta, el rei de la fava edo el petit rei de la foie. Ezagutzen duzu erritu hau? Entzun da? Faba, baba, aba, hori bai. Eta zer jaten dugu haba batekin? Erroskoa, hori da. Egunean, kasu honetan, hebreuseko etxearekin modan jarri zen, baino txampaina etxearekin ona etorri zen. Teobaldo lehenengoak ekarri zuen Frantziatik, normalean ospatzen zen erritu hau, eta berez, aurren artean haurtxiroak bildu, aurpobreak bildu, edo gortean zerbitzari bezala zuden pertsonen aurrak bildu, tarta bat jarri, tarta horretan baba bat sartu eta tokatzen zitzaionari errege koroatu. Urtarriaren 6an, oraindik ere, txarel reinau delako erritu ura ospatzen da. Nola egiten da el rei de la fava? Gaur egun, por cierto, Mutiko Alaiko Peñekoek berriro atera dute modan, gure erritu hau, baina berez egiten zutena hori da, bildu, eta gero erregea, aurrak koroatu. Nola egiten zuten? Benetako koroazio bat izango balitz bezala. Jauregira sartu, jantzi, horteko jende guztia bertan bildu, banketeta den ospatu, hainbat jai horren inguruan, berak egiten zuen nahi zuena, eta jardunaldiaren amaieran erregeek ematen zioten bai opariak nola dirua. Pentsa hori, pertsona pobrea zela, orduan berarentzat zela, kriston jaia edo kriston farra, gainera hori dirua ematen zioten, opariak, denetarik, jaten zuen, bapo gelditu, ondo jantzi eta denetarik. Eta gero ja huelta errealitatera, baina berez hori gorteko norbait aurren bat izaten zela koratua. Normalean, Hebreus-etxekoek zeuden tokian ospatzen zen, normalean herri-berrin ospatzen zen erritu hori, baina 1929an hemen jauregi honetan ospatu zen. Kasualitatez, Eguberri haietan, Carlos Hirugarrena hemen zegoen emakumearekin, eta berez hemen ospatu zen erritura, el rito del rey de la fava. Gaur egun Mutiko Alaiko Peñekoek ospatzen dute gorteak bildu ziren tokietan. Orduan batzuetan ikusten dugu izan dela koroatzea, edo lodosan, edo zakinon, edo zengotzan, edo lizarran, baina berez normalean hori herri-berrin ospatzen zen, eta kasualitatez behin hemen Iruñeko Errei Jauregian ospatu zela, besterik gabe. Baina, momentuz hori, jarritzen dugu erritu hori mantentzen, ez dakit noiz arte espero dut hori. Iran bezala, baina hori, jakin dezazuten hori, Erdi Aroko erritua dugula ere gaur egun horrein bueltaka, eta datorren urtean,
etxa del reina hori delakoa, bakizuten egin, ez? Zintzarriak eta atera, soinu egin, etxeko erregeak oroatu, a pasarlo bien, bai. Hori abenduaren 6an ospatzen da. Hemen Euskal Herrian batez ere ospatzen da, bai Araban, nola Nafarroan, nola Gipuzkoan. Osake, Bizkaian adibidez edo iparraldean ez dute ohitura hau. Espainiako beste tokietan ere ospatzen dute eta hori abenduaren 6an da. Berez bertan egun berria hasten dela esaten da eta opariak emateko garaia da. Zer da Santa Claus? San Nicolás de Bari, aurrei opariak ematen zion gizona, eta kasu honetan Fiesta del Obispillo delakoa ospatzen da. Zer egiten dute? Aur bat aukeratu, normalean hemen Iruñean, katedraleko koruko aur bat aukeratu, apezpikuz jantzi, prozesio bat egin, baina berez kritika bat zen, elizari kritikatzeko garaia zen hori. Gaur egun ez dute hori egiten, gabonetako kantak eta beste dituzte, besterik gabe, baina normalean hori kritika hutsa zen, jaio zen hori apezpikoa kritikatzeko besterik gabe. Egun horretan gure obispilloak egiten zuen nahi zuena, apezpikoa kritikatu, nahi bota, ez dakit zer, banketea eta guzti, opariak ere jasotzen zituen, eta hori da Santa Clausen nolako jaiaren antzeko zerbait. Batzuk ospatzen dute inusenten egunean, abenduaren 28an, ez dakit hori inusenta da bezala, hori apezpikoa eta kritikatzeko eguna proposagoa delako edo ez dakit zer, baina batzuk ospatzen dute batez ere hori Espainian abenduaren 28an. Baina hemen Euskal Herrian abenduaren 6an, eta normalean hori opariak banatzeko eguna. Adibidez gero, Olentzeren asuntoan egon naiz pixkat irakurtzen Julio Caro Baroja, berak egon zen Olentzer hori buruzko asuntoak eta ikertzen, eta berak dio berez nahiko erritu berria dela, lesakan duela jatorria, eta berez oinarritua dagoela Pirineoetan ospatzen den el tronco de Navidad, bakizuten hori Katalunian el tío, hemen subidadoa. Bai. Pues hortik datorrela asuntoa, eta gero Frantzian nolako zerbait ospatzen dutela, oleria esteitutako errito baten antzeko zerbait, orduan horretan dagoela oinarritua olako zerbait. Baina berez hori, opariak banatzeko eguna, abenduaren 6an, orduan beste egun bat. Ez, opariak banatzeko. Bilduko gara beste hori, Nabarreria plazara eta bertan ikusiko ditugu jauzeria, bale? Alapeko sagarraren adarraren puntxaren, soria zegoen kantari, txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori, txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori, alapeko sagarraren adarraren puntxan, baina beti lastu dira nola bait, erlijio asuntuak, asuntu paganoak, beti nola bait, bata bestearen kontra, egon dira beti, eta kasu honetan hortik datorre, sortinen asuntua baita. Errege gauaren hurrengo egunetik, garizu marte, orduan berez, momentu honetan, sinautukitan gaude, holako zerbait, dena den, hori, mendietako herrietan jasi dira, lehenengo hauitzi, izaten da normalean hemen Nafarroan, hasten dena, eta, betidanik hori, erritu pagan horiek, erritu kristau horiek nolabait, hori, nasita egon dira. Beran, urte askotan gure ikeuteriak, debekatuak egon dira, que atentan contra laboral, horrelako zerbait esaten zuen elizak, orduan, askotan hori, debekatuak, Frankoren garaian ere debekatuak, naiz eta, elementu paganak hori kontutan izan, eta batez ere, goi mailako klaseek ere, nahiko maitez, holako jaiak dena den, pentsa, adibidez, 20. mendaren hasiera arte, hemen Iruñan kasu, baile de maskares holako zerbait oraindik ospatzen ziren, batez ere Nuevo Casinon, goi mailako gizartearentzako, batez ere, baina hori herriarentzat, erabat debekatuak inauteri horiek. Eta zein da hemen Iruñeko elementurik ezagunena? Maritrapu, faltu zaigu hemen jarrita, baina hori da, gure maritrapu, gelotxin, ez dakindor, holako zerbait, erre behar den panpin itxusietan loti bat, kasu honetan, eta nor zen maritrapu. Jarri behar gara, Nabarreriako gerraren kontestuan. Kasu honetan, Frankoak hona etorri zirenean, Nabarreria suntxitzera, gure maritrapu bere dorrean zegoen, eta bertan, nolabait, utzi ziren Franko hemendik pasatzen eta Nabarria suntxitzen. Orduan, Nabarreriako neska bat, aratzi zenekoa, bere trikimailuekin nolabait kontsat eta dela zemani, emakume hau erre behar. Eta bere dorrera joan zen, su eman eta dorraren barruan
Maritrapu hil zen, edo erre zen. Eta kasu honetan horregatik, sorgin hori edo panpin hori lehengoian jartzen dute, Navarreriakoek jipoitzeko edo olako zerbait bizitatzeko olako zerbait, eta hori, inauteriaren amaieran, zu ematen zaio, aldezarreko augurio txarrak hori, herritik entzeko. Baina beti hori, Navarreriako gerrarekin lotuta. Zer gehiago dugu hemen aldezarrean, inauterietan? Inauteriaren aurreko larun batean. Caldereros, kauterak, hori da. Eta bakizuten handik datazten hauek? Hungriako jendea, hijitoak, zingaroak, pitonisak, olako zerbait. Normalean hori Europako ekialdetik Nafarrora justo garai honetan etortzen zen jendea da. Normalean herri guztietatik ibiltzen ziren eta Iruñatik ere, eta kasu honetan pertzak edo kalderoak konpontzen zituzten, saltzen zituzten, bere katxarrak hor gurgietan sartuta, eta emakumeek esaten zuten boterak zituztela, eta hori eskuak irakurtzen zituztela, eta holako pitonisak, ez? Orduan, hortik dator tradizioa, ze justo inauteri garaian etortzen zirelako ona, Iruñera. Tradiziora galdu zen, baina 1983 urtean Iruña taldeko kideek, santzari batzuek, atzit atera ziren, arrakasta izan zuten, eta hurren urtean berriro antolatu zuten jaia. Horren aritik, Asociación de Caldereros de Pamplona osatu zen, eta hainbat ohitura berreskuratu dituzte. Besteak beste, erraldoiak, suzko erraldoiak egin dituzte, kasu honetan Don Lancelot eta Arazuriko Garraziana dira, nor da Don Lancelot. Carlos hirugarrenaren seme bastardoa zen hau. Iruñeko apezpikua, Arazuriko jauregiaren jabea, eta kasu honetan, emaztea Graziana de Arazuri, hortze ditugu erraldoi horiek. Zortzizaldiko ere berreskuratu zituzten, elementu hauek korpusetik ateratak dira, hauek korpuseko prozesioetan ateratzen ziren, sierpea ere atera dute, zer da sierpe bat, bakizute nola txinatarrek ere egiten dute, suga handi bat, hau batekin, ezakizzer, kabletik, gora eta behera, infantikoak ere ateratzen dira, pregoilaria, gaiteroak, ezakizzer, kriston segizia osatu dute, baina hori da izan da, Iruña taldeko gauza. Beti normalean hori, berriro suaren inguruan zehozer erre behar, ez? Pertsona berri bat sortzeko edo augurio txarroiek kentzeko nala baina beti ikusten baldin baduzue, jokatzen bazarete dena suaren inguruan da beti, beti el fuego purificador edo lako zerbait, beti suaren inguruan hori bai. Egoko gara katedralera momentutxo batean eta korpusik ikusten dugu, bale? Horretu. Kantuz egin ez geroz munduan sorzian, kantuz egin behar dut ontxala zilzian, kantuz emaiten badau jenkoa grazia, kantuz idekiko dau Jean-Pierre katia, kantuz egin dezadan zeruan txarzia. Galdu zuen ez, jauregia, denbora batez, apezpikuek bertan bizi izan ziren, baina, koroarekin konpartitzen zuten jauregiaren hori, jabetza. Kasu honetan, katedralean gertatzen zen gauza bera. Konpartitzen zituzten ze Iruñeko senyoria edo jabetza, etzen koroarena baizik eta apezpikuarena. Dena den, 1983an, justo Navarreriako gerra pasatuta, senyoria edo delako hori apezpiko galdu zuten eta koroak lortu. Dena den hori, bi eraikin horiek beti konpartitu dituzte. Hemen kasu, esaten izuna, esango duz gaztelera zen. Kapilla San Jesucristo, bakizute dagoela barruan kapera romaniko bat, katedrala bisitatzera. Barnean dago kapera romanikoa, oso polita, eta goiko partean bazagoen jauregi bat. Hori da Palacio del Arcidiano de Usul. Bertan bizi izan zen erregea. Ona etortzen zenean, Iruñera oso gutxitan etortzen zen. Normalean besti tokitan egoten zen, baina hori, apezpikuarekin beti gerran zegoelako. Hemen Iruñan ez zuen egon nahi, beti hori bronkan zegoelako. Baina etortzen zenean, hori hemen katedralean egoten zenean, jauregi horretan bizi zen, edo bestela askotan ere Iruñeko jauregian. Orduan hori konpartituta zeukaten. Gero jabetirako kororako pasatu zen Blanca de Navarraren garaian, koroaren eskutara, eta gero ja 16. mendean, errege orden eskutara, osake. Baina berez hori, konpartitua beti apezpikuekin, bai katedrala, hori, jauregia, bai? Kasu honetan hori, korpusari buruz hitz egitera, 13. mendean Urbano Laugarrenak aita zainduak sortutako jaia da,
Eta besterik gabe eukaristia goresteko. Ez dago beste misteriorik, eta kasu honetan eukaristia edo jaiparen gorputza kaleetatik paseatzen da, eta kaleak beti belarrez eta lorez eta tal betetzen dira. Eta gaur egun nahiko prozesio serioa edo katolikoa ikusten dugu, baina errenazimendu garaian zer ikusi handirik ez zeukan gaur egungo prozesioarekin. Nola osatzen zen korpusaren prozesio hori? Noski, eliz gizonak ateratzen ziren prozesio horretara, ordena edo jerarkiazko ordena bat segituz, eta horren atzetik Iruñeko gremioak edo kofradiak. Beraien artean istiluak egon ziren, ni lehenengo, ni gero, ni ez dakiz zer, eta gauza horiek kontrolatzeko 1610 urtean dekretu batzuk egon ziren, eta beti lehenengoa nekazeria joaten ziren eta azkenekoa jostunak, orden horretan joaten ziren. Gero gremio horiek galdu dira, denboran galdu dira, eta beste kofradia batzuk sortu dira. Hermandad de la Pasión, Adoración Nocturna, ez dakit kuanto, eta beraiekin ateratzen dira. Udala ere joaten zen beraiekin, udala hori esan dako, 1975 aurrera ez da atera, eta hasiera batean joaten zirenean bai kofradiakoek, nola udalekoek traje de golilla delakoarekin joaten ziren, bakizute zerren golilla bat? Miguel de Cervantes zer eramaten duen, hori da golilla, holako gauza eroso batekin, horrela joaten ziren gana, ez? Hola, tieso, bai? Eta 19. mendean arte, 19. mendean frakez joaten dira gure udaleko zinegotziak, baina momentu horri arte, joaten ziren golillaz jantzita kofradiakoek bezala, igualak dena. Gero joaten zen palioa, bakizuten nola den olako, ez dakit, sombrilla bat, olako zerbait, borla batzuekin, eta udalekoek eramaten zituzten borla horiek, baina diren ez ateratzen, palioa ez dakit nork eramaten duen zehazki, baina hori ez da betetzen. Gero, Aldezarreko parrokien gurutzeak ere ateratzen dira. Baina elementu hauetatik aparte, baditugu genituen beste elementu pagano batzuk. Adibidez, sierpeak, erraldoiak, lehen inauteritan esandako elementu guzti horiek korpusean ateratzen ziren. Baina, momentu batean, elizari nahiko antimoralak edo alako zerbait iruditu zitzaion, nahiko hori paganoak eta nahiko festiboak, eta orduan kendu zituen. Orduan hori, San Lorentzoko dantzante hauek, ari dira berriro, gauza batzuk berreskuratzen, kasu honetan, dantzariek hori segizio horretan parte hartzea. Eta ez bakarrik beraiek, baizik eta los seises de la catedral edo los infanticos de la catedral. Ezaguna? Ez. Eta kasu honetan, 6 haur dira, lehen koruko hori aurrek ere osatua, edo herriko haur pobreak. Ez zuten ikasteko aukerarik, edo jateko aukerarik, edo mantentzeko aukerarik, orduan familiek kabildora ekartzen zituzten, hemen ez teko, besterik gabe, beraiek zaintzeko. Orduan, osarro horiek izaten ziren normalean katedraleko 6ak edo infantikoak. Zer egiten zuten? Liturgia alaitu besterik gabe bere dantzekin, bere kantuekin, eta kasu honetan ere korpusean parte hartzen zuten. Ama Birjinaren aurrean prozesioa hasi baino lehen beraiek dantza batzuk egiten dituzte, gaur egun dantza horiek berreskuratu dira, eta gero ere abenduaren 8an dantza egiten dute. Dia de la Concepción ere dantza egiten dute, eta bandaz aldatuak dira. Beti txubiz jantzita aurrak direlako, eta beraiek bakarrik egiten dute dantza katedralaren barruan. Ez da posible dantza egitea barruan, ez dagoelako osan ikusita, baina, beraiek bai badute aukera, eta beraiek prozesioan dantza egiten dute. Sevillan egiten dute gauza bera, nahiko kuriosoa da, baina Sevillan eta Iruñan gauza bera egiten dugu, holako asuntoa. Eta kuriosoena, Hilarion Eslagak egindako musika da, eta gabon kanta bat da, así que ez dakitze korpusa zergatik dantzatzen duten gabon kanta bat, baina, berez, hori infantikoek egiten duten dantza, gabon kanta bat da, Eslagak egina, eta hori, Ama Birjinaren aurrean. YouTubeen sartuta ikusiko dituzue dantzak, grabatuak daude, gaur egun ez dira hori hiriko haur pobreak, baizik eta justo kontrakoak, baina hasiera batean, hemen katedralean hori ikasten edo zeuden aurrak, haur pobre horiek, izaten ziren normalean 6ak edo infantikoak. Beste segizioetan ere infantiko horiek sartzen ziren, inauterietan ere infantiko horiek parte hartzen zuten, baina gaur egun bakarrik korpusean, eta hori, abenduaren 8. Besterik gabe pasatuko gara San Nikolasera.
amaituko dugu bisitamen San Nikolas elizaren aurrean, eta kasu honetan egun gutxi barru hemen ospatuko den jaia zer izango da gure San Blas, Lis Blas, esatu duz bezala. Hori, Erdi Aroko asuntoa da. Kasu honetan, hemen Iruñan, 1329an sortu zen San Blaseko kofradia. Arnaldo de Barbazan apezpikuak sortu zen kofradia, blasistak ziren kofradia honen kideak, eta beti la poblazion edo burgonetako auzotarrak izan behar ziren. Egun horretan izendatzen zituzten kofradeak, San Blas egunean, eta beraiek, hemen ospatzen zuten, eliza honetan San Blaseko kapera dagoelako, besterik gabe. Eta beti eztarriarekin eta animaliekin lotuta nola bai zaindua, eta zergatikote. Berdaki, zergatik eztarriarekin, gure San Blas. Edo gozokiak eta... Miraria hori izan zer. Zaindua, Kapadoziako apezpikua da San Blas, bai? Eta kasu honetan, erromatarrak persegitzen zeudenez, mendi batera joan, soldaduak aurkitu eta martiriora eraman zuten. Martirioaren bidean emakume bat agertu zen, esanez, mirariak egiten dituzuzuk eta jendea senatzen duzu, eta nire aurra hilzorian dago, arantzaga bat jandu eta gurutzatua du hemen eztarrian. Orduan zaindua, aurraren gana hurbildu, otoitz egin, gurutze bat egin, eta hala, aurra sendatu. Orduan handik aurrera, eztarriaren babeslea dugu gure San Blas, kasu honetan, eta animaliekin ere lotuta, berak animali zinguratua zegoenez, eta beti hori oso ondo zaituta zeuzkanez, beti animaliekin, zerikusi handia dauka San Blas, eta jende bilak ekartzen ditu bere animaliak, zapurrak eta txoriak eta gezak zer, bere inkatzera. Oso garrantzitsua zen, aspaldi San Blas egunean ura bere inkatzea, eta ukuiluak ura horrekin bustitzea eta ur pixka bat gordetzea animaliren bat gaixo jartzen badin bazen, ur hori emateko, animalia sendatzeko besterik gabe. Beti daude kompetentzian San Anton eta San Blas. Aber nor den hobe animalientzat, baina gauza bera, bai San Blas dela San Anton. Kasu honetan biak, iguala. Orduan hori, arroskoen eta, goxokien tradizio hori nahiko berria da, Erdi Aroan roskoak eta ez diren ekartzen, baina dakizutenez, arroskoiek bedikatzerako orduan, gero jandakoan, gure eztarria saindua izango dela urte osorako, olako zerbait, ni arrosko pila jan beharko ditut, itzideko, olako zerbait, ez dakit. Baina, indezan duten besterik gabe hori, gure saindua eztarrirako propietateak edo dituela, mirariak egiten dituela, orduan kasu honetan, eztarrirako mirariak jarra izanez gero, metxe duzuela kofradia, nola kapera gure San Blasa. Eta azkenik, Santageda hori ezaguna, kasu honetan hemen bezperak ospatzut ditugu, Kataniako zaindua da, bere martirioa bakizute bularrak moztu zizkiotela, eta beti normalean ikonografian bandeja batekin eskuetan bere titiak agertzen direla, hori izan zen bere martirioa. Eta kasu honetan ere, erritu paganoekin lotu behar dugu hemen Euskal Herrian. Oso arrunta da, koruekin, makila batekin bateko joatea, eta zergatik, edo zertarako behar dugu makila. Bai. Lurra esnatzeko, bai? Lurra esnatzeko, hori da, uda pasata, neguko solstizioa pasata, uda berria etorri behar da eta lurra esnatu behar dugu. Orduan beti makila lurra esnatzeko besterik gabe, kristaltasuna zabaltzerakoan hartzen dituzte eta pentsatu, hemen bizi ziren, jendeak, kanpotik etorritako jendeak ziren, Sanzerrikoak, Frankoak, Binomegoak, toki guztietatik etorria, orduan normalean, bere herrituak ere katzen zituzten. Baina gure kasuan hori, makilena besterik gabe lurra esnatzeko, besterik gabe. Hainbat herrietan ere, bakarrik mutilek egiten zuten Santagerako asuntu hau, eta normalean kintoak edo soldaduz kara joan ziren mutilak, eskean ateratzen ziren, eta kasu honetan Santagera bezperan zuten errut hauek. Hemen Iruñan erabat galduta, gero ere mutikoko neskalagunek atera ziren, kasu honetan ere emakumeek ere parte hartzen dute, baina hasiera batean bakarrik mutilentzat zen erritua, nahiko kurioso, salto bat da, bularrekin nola baitere lotuta, eta beti gizona, baina ja ez. Lehenengo gatazkantza denez 1222koa da, San Zerben eta San Nikolasen arteko gatazka. Orduan, pikatuak San Nikolasikoek eliza hau errezuten, hori iztanekin barruan. Eta gero hauek, San Zerbengo eliza errezuten, bota zuten. Urtorretan. Bai, hueltan. Eta San Zerbengo eliza berriro eraiki zuten 1294an, 1384an, 13. mendean. Eta hori da gotiko estiloko eliza.
Gero ja mezortzian egin zuten Ama Birjinaren kapera, baina berez elizkotikoa mairugarren mendekoa da. Hori bai. Gero, Nabarreriako gerra suertatu, eta 1983an, osea, 60 urte pasata, elkartu ziren, San Nikolas eta San Fermin, Villa de Pamplona delakoa sortuz, eta Nabarreriakoen aurka. Horrela, batasunaren zibilizarte. Hola, baiteko zalantzarik edo, mila esker parte asko